3.950 izen emate hori ez du esan nahi 3.950 pertsona daudenik, pertsona askok eta askok lanpostu bati, baina gehiago hori eman diotelako izena, eta beraz, datuak kontutan edukita, ezta? Hau da, 3.200 langabetu ditugula eskualdean, eta 3.950 izen emate eman diala, nabaria da, behar bati erantzuten ari gatzaiela, ez? Zentzu hortan, hemen enplegune hau aurkezten dugu, eta esan ekimen hau eragile publiko desberdinen artean emandako koordinazio eta lanketa komunaren bitartez gauzatzea lortu dela. Azken finean, hemen gaude lanbideren bitartez eskualdeko enplegu programak kudeatzen, udalak, Eusko Jaurlaritza lanbideren bitartez, Gipuzkoako Foru Aldundia eta hau dena Tolosaldea Garatzenen bitartez koordinatu dugu. Lehen etxi baitia kontratazioak sektore pribatuan ematea eta ez sektore publikoan. Aukerak zeuden sektore publikoan kontratazio hauek emateko, beti daude, udaletan beti dauzkagu lan txikiak lanak egiteko, baina egia dena kontratazio hauek behin amaituta ez dutela jarraipena izaten. Eta horregatikan, udalok gure artean egindako bilera pare batean lehen etxi genuen kontratazio guztiak, ehuneko eguna, esparru pribatuen izatea zertako, jarraikortasuna bermatze aldera. 50 bat, 50-tik 60 lanpostura izango dira gutxienik hemen mahai gainean jarriko ditugunak eta azken finean auspo izango dutenak. 59 lanpostu izango dira diruz lagunduak, 3 beka negozio ekimen ere sustatuko dira zeinak Leiberriren bidez martxan jarriko ditugun, eta gero diskapazitateak dituzten pertsonentzako ere lanpostuak izango dira. Uztaila erdirako jarri genuen prospekzio lan batzuk egin gintuen, hau da, enpresa eta enpresei zein deia ea interesa zuten olako formato batean lan egiteko, eta aipatzeko izango litzakete baita, uste baino dei gehiago jaso direla, eta hori oso positiboa dela, ez? Enpresan eskakizunak jaso ditugu, sektore ezberdinetako enpresan eskakizunak, Tolosaldea Garatzenek prospekzio lan handi bat egin du, dauzkan departamentu desberdinetatik, bai turismotik, bai ostalaritzatik, bai industrialetatik, eta indu prospekzioa jaso ditu eskakizunak, eta ondoren guk egin dugun lana izan da, lanbideren bitartez, enpresak eskatu dizkiguten perfil horiek langabetuekin ezkontzea. Argitaratzen joan da, zer egiten nahi ginen, beste alde batetik informazio saioak ere eman ditugu hemen, 4 informazio saio egon dira, esan behar bakoitzara 81 pertsona etorri direla, eta guztiak denak eskualdekoa, ia gehiengoak eskualdekoak zirela, naiz eta bakarren batzuk edo naparrak edola izan. Ikusten dut, langabetuak oportunitatea izan dutela, ze lan eskaintza gestionatzen ziren jakin alizateko eta bertara inskribatu alizateko. Orduan 11 eta 12 enpresak etorriko dira, ordutegi konkretu batekin, gu pasatako kurikulum horiek kontutan hartu eta jende horri elkarrizketatzea. Alegina egiten nahi geha, alde batetik guk bere garaian lanbideri eskaera bat egin genion, eta zan 59 lanpostu finantziatutzea, baina nolabait eskaera egin behar zan, eta kolektibo batzuetarako pertsonak kontratatuko zirela agindu genien, beraz, perfil horiek denak ezkondu behar ditugu, enpresaren eskatutako baldintzak, langabetuen baldintzak eta lanbidek eskatutako baldintzak elkartuta.